Kutsi kutsi, egunon, gaur kaletik gabiltza bizikletan, bi iru edo lau gurpiletan. Aurki irtengo gara bai, baina aurrena horixe abestuko digute Marijek eta Txapasek. Gaur kaletik gabiltza bizikletan. Eta eguerdian, Pupu eta Loreren ongi etorri ikuskizuna ikusi alko duzue. Gogotxun nengoen eta era hemen bi umetxo batera. Ara ba, gaurko plana. Disfrutatu asko-asko. Eguna bete eta aventura bizi.